Kaixo, nor zara? Unai naiz. Ta nongoa zara? Portugaleteko naiz, baina orain musizen bizi naiz. Aha. Ta, bueno, zein lana daukazu edo, zein motako lana daukazu edo? Gizar loan lan egiten dut, Aha. elkarte batean. Elkarte batean? Elkarte batean. Aha. Ta nongoa da, elkartea? Bilbokoa. Bilbokoa. Ta posik zaude hango lanean edo? Bai. Euskara estresantea, baina, bueno. Suposatzen dute, ez da, gizarte arloan izan da, baina, bueno, posten naiz horrela bada. Ta, zer egiten ari zara Berbalagun Tante Baltean? Bueno, principios, jendea ezagutu. Aha, oso ondo. Jendea ezagutu arren aprotu nintzen, orain dela urte bat. Bai. Eta, claro, euskaraz egiten. Bai, eta zein da egiten duzuena Berbalagun taldeetan dinot? Zero bitzen gara batean, bai. Egiten euskaraz. Eta gero ere, eta behin edo, ekintzak egiten dira, kulturalak, edo urterak, edo afariak, horrelako gauzak. Bai, eta posi zaude Berbalagun taldeetan eta mota horretako ekintzetan parte hartzen? Barrandako ekin edo, iterekin, mendiko iterekin edo. Bai. Bueno, oso ondo eta mila esker zure laguntzagatik, Unai. Vale? Oso ondo.